Kaixo, gaur jungo gara 19. mendearen bukaerara, hau da 20. mendearen hasierara. Eta garai hartan zegoen Hertz zen fisikari bat eta hau ohartu zen korronte elektriko bat lortzen zela metalesko xafla bat erradiazio jakin batekin argiztatzean. Ikusgaia ala ultramorea. Modu honetan ateratako elektroiekin korrontea osatzen zen eta horregaitik fotoelektroi deitu zitzaien. Eta guzti honi deitu zitzaion efektu fotoelektrikoa. Hau da, argi batek metal bati eraso eta metalaren elektroi batzuk erausteko fenomenoari. Ados, orduan, efektu hau aztertzeko egiten zena zen hemen daukazutena, hutsa egiten da, beirazko hodi baten barruan, hodiaren barruan mutur bakoitzean bateria txiki batekin konektatutako metalesko xafla bat jarri zuten, eta xaflen artean potentzial diferentzia bat zegoen. Guk kasuentan hasiera batean egingo dugu 0 voltekin, baina gero joango gara aldatzen. Bateriaren borne negatiboarekin konektatuta zegoen xafla, hau da katodoa, ezkerrekoa, gure kasuan, uhin luzerako ezberdinekin, argi honekin, argiztatzen zen, eta modu honetan, hainbat kasutan lortzen zen hemendik elektroiak ateratzea eta iristea anodora. Honek jasotzen zituen ez elektroiak kolektorea deitu zitzaien. Guk erabiliko dugun simuladore honetan, hemen daukagu metal ezberdinak hautatzeko desplegablea. Bestetik, daukagu aukera hau erakutsi bakarrik energia handiena duten elektroiak. Hau ez dugu markatuko. Eta dauzkagu hainbat grafiko. 3 grafiko hauek. Zuek egin behar duzutena da dokumentuan eskatzen dena eta joan behar zarete baldintza bakoitza bukatutakoan, esperimentu bakoitza bukatutakoan, argazki bat honekin bota behar diozue. Ados? Horrela, agertuko zaizkizu olako hainbat, eta ideia da olako 3 adibidez edukita, konparatzea gero grafikoak. Adibidez, hau litzateke lehendabizikoa, orain ikusiko duzu ez gertatzen den. Orain, intentsitatea jartzen dut, eta hemendik argia, bai? Ateratzen da. Argiztatzen da horrela metal hau. Eta hemen ateratzen dira elektroiak, hemen ikusten dut ea korrontea sortzen den, hau da, ea hemendik elektroiak pasatzen ari diren, eta hemen dauzkagu 3 grafiko hauek. Orain, uhin luzera jaitsiko dut, berderaino, eta egoera aldatzen da. Eta honi ere argazkia egin diezaioket. Eta oraindik jaisten dut gehiago demagun, eta beste argazki bat ateratzen diot. Eta gero, nahi dudana da zuek 3 hauek horrela jartzea eta konparatzea. Zuek ikusteko zein den helburua, bi hauen artean aldatu dugun magnitude bakarra da uhin luzera, wavelength. Ados? Orduan, ikusi beharko zenukete zeintzuk diren grafikoen arteko ezberdintasuna. Orduan, egingo dituzue saiakera bakoitzean halako 3 eta gero ondorioak atera. Ados? Venga pues, lanera.